Frantziar estatuak euskal presoekin mantentzen duen espetxe politikarekin amaitzeko beste urrats bat emateko unea heldu da. Abenduaren 9an, milaka eta milaka euskaldun Pariseko kaleetan manifestatuko dira presoen afera konpon dezatela exigitzeko. Zaila da ulertzea hitzordunen garrantzia Ipar Euskal Herrian gaur egun presoen inguruan dagoen adostasuna eta egindako ibilbidea ezagutu gabe. Ekimen honen bultzatzaileak, presoiak eta sare herritarrak elkarrezketatu ditu ahotsa.infok eta guztiek azpimarratu dute Parisen eginen den mobilizazioaren garrantzi historikoa. Baina nola iritsi gara honaino? Zer egin dute Ipar Euskal Herrian presoen aferan adostasuna eskuinetik ezkerrera lortzeko? Aliz Leizeagezahar, Akitania Lurraldeko kontseilariak gogoratu duenez, euroagindu eta errepresioaren aurkako ekimenekin hasi ziren indar politikoen arteko harremanak, eta ondoren Aieteko konferentzia eta etaren suetena iritsi ziren. Eta hori izan zen esperantza handi bat. Espero ginuen, orduan errantzaukuten nazioarteko pertsonalitate batzuk, bakea egiten ahalzela eskualerian eta momentu egokia zela hortako. Eta lehen gauza zen biztandena eteak armak utz ditzan, eta errepostua eman zuen eteak segidan, behaz baikora, eta bigarren gauza zen eleketa hasdain etea gobernamendu frantses eta espainolarekin. Etea urteak pasatu dira gobernamenduek erreposturik eman gabe. Estatuen immobilismoaren aurrean ez ziren geldirik geratu, eta hainbat espazio sortu zituzten bakearen aldeko lana bultzatzeko. Egin ditugu foru sozial batzu, asmatu ditugu leku batzu nun egiten altziren gogoetak, entxatu gira jendarte osoaren biltzea, elgarrekin gogoetatzeko gauza horiek guziak, emeki jendea hasi da interesatzen, hasi da konpreintzen ere, zer pasatzen zen, nola egiten altzen bakea, eta konpreintzen ere bakea ez dela egiten bietaik batek bestia lehertzen duelaik. Horrek herra baizik ez du sortarazten ez bakea. Eta horrela, iritsi zen, armagabetzea. Bost urte aurrera pausorik eman gabe eta prozesuaren usteltzearen arriskua ikusirik, bakearen artisauak izeneko pertsona talde batek etaren armak deuseztatzeko laguntza eskaini zion erakunde armatuari. Eta Luso herrian hori bera egiten ari zirenean, Frantziako poliziak bakearen bost artisau atxilotu zituen. Horien artean Michel Beroko Irigoin. Eta haieten artean izan da aniz gauza. Izan dira saiakera, bake prozesu batzu bestenak, eta izan da jendartearen implikazioa, foroak, bake bidea, foro soziala, izan dira hori guziak. Eta beti, hor bost urte horretan, entzuten ziren guziak, esaten zirenak, eta nik Pariseko konferentzian hola, izan nintzen behatzaile bezala Baionakoan, eta beti ateratzen zen gauza bat jendartearen implikazioa beharrezkoa zela. Batez ere gure prozesua hontan. Gure prozesua da alde bakartasuneko prozesua da eta horrez eskatzen du jendarteak aktiba dadin beste prozesua porrot egiten du. Beraz, demora pasatu, esperantza ere galtzen ari zen, irriskoa zen konflikto bukaera onartezin baterat iristea, irabazle galtzaile, humiliazioa eta horrek suposatzen dituen ondorio guztiak. Lursoko atxiloketak izugarrizko erantzuna jaso zuen eta Frantziako gobernuak jarrera zaldatu zuen. Eta apirilaren 8an etaren armagabetzea arazorik gabe gauzatu zen. Hene ustez Lurso izan da gakoa. Lursoko ekintza ez baliz izan, etzen izanen apirilaren 8a, gaur ez ginen izanen Parisen negoziatzen edo solas hitz egiten presoen gaiaz eta dena lotua da. Hor, nire ustez arratsalde hortan, estatuak, frantziar estatuak,
ikusi du eta ulertu du beste zerbait bazela hemen. Eta mugimendu hori zerbaiten seinale zela, ene ustez hor hasi da ulertzen. Armagabetzea eman eta gero, orain presoak izeneko dinamika jarri zuten martxan, helburu zehatz batekin. Behar direla, salbuespen legeak, uai, bazterreat utzi, ez baita gehiago konflikto armaturik. Ara, behaz lehen urratxa da, gobernamenduari galdegitea, ebe preso diren presoak atera diten soñatzeko, beren denbora egin dutenak ere atera diten, eta geldi den dain hola bajeatzea Frantzia guzian presoak, zenta ez dira bakarrik presoak punituak, baina beren familiak eta beren familien ingurukoak ere. Parisen izan ginen, ustailan, Euskaldeiko delegazio zabal bat, anitza. Anistasun horren delegazioa, autetxi eta jendarte implikatuaren aldetik. Eta podere gune asko erekin hitz egin ginduen. Talde parlamentario ekin lan, giza eskubidetako egiturekin ordezkari ekin lan, eta justizia ministroarekin lan ere, ministeritzarekin lan hitz egin ginduen. Eta hor konturatu ginen, eta uste dut hori denak hortan ados ginen, konturatu ginen, armagabetzeak aldatu zuela paisaia. Eta nonbait txenditu dute, nire ustez, azteko guk hori erran diegu. Eta uste dut entzun dutela, orai baloia hen eskutan dela. Orain arte, Frantziako estatuak euskal presoekin mantendu duen jarrera, Espainiako gobernuak izan duenaren berdina izan da. Urrunketa, presoen isolamendua, edota gaixo direnak espetxean mantendu. Egoera hau, aski ongi ezagutzen dute Alberto Matxain eta Mikel Oroz, euskal preso politiko hoiek, eta itxaropenez ikusten dute gaur egun Ipar Euskal Herrian dagoen kiroa. Orain arte, mantendu da, itxikeri jarrera batean, Estatu Espainolarekin batera, eta, bueno, Lusoko atxiloketak eta gero, gertatzen dena da, Frantziar gobernuak, behingoagatik uzten diola Espainiar gobernuarekin lerrokatuta egoteari, eta posibilitatzen da armagabetzea, ezta. Eta orain, ematen du, aukerak daudela Frantziar gobernuak pauso berriak emateko, eta, adibide bezala, edo orain arte gertatu dena izan da hori, zazpi euskal presori DPS estatusa kendu dietela, eta DPS estatusa da neurri bat zailtzen duena edo trabatzen duena adibidez, euskal herriratzea, eta DPS estatusa kenduta euskal herriratzea erraztu egiten da, ez? Mikel Orozek azpimarratzen du, behar beharrezkoa dela estatu frantsesaren borondate politikoa benetazkoa izatea gauzak aldatzeko. Eta Pariseko udalak presoen urrunketaren aurka eta abenduaren 9ko manifestazioaren alde onartutako adierazpenaren inguruan, hitzetatik ekintzetara pasa behar dela ere nabarmentzen du. Oso ongi etorriak dira, baina bai jarri beharko liratezke indarrak aldebiko prozesu horretan, eman behar dituzten pausoiek eman ditzaten. Eta nork eman behar ditun, badago hitz egiten Euskal Herriatzeraz, presoak aleginak egin ahal izango ditu. Baina azken finean erabaki politiko bat da. Oran presoaren eragina funtzean ez du balorea hondirik. Borondate politikoa egotekotan, bai aurrera pausoak emango direla. Mikel Mundiñano, Nafarrako Sare herritarraren arduradunak, Ipar Euskal Herrian lortu diren adostasunak baloratzerakoan, gakoetako bat herritarren aktibazioa izan dela dio. Ipar Euskal Herrian demostratu izan du dela gizarte aktibazioak eta herri mobilizazioak eman ditzazkela pausua konponbidearen alorrean, ez? Eta nik uste asmatu zutela, ez? Azken batean armagabetzeaz, biktimaz, presoez, erreparazioaz, guztiotaz hitz egiteko
momentu hortan dagoen edo momentu hontan oraindik dagoen blokeoa, estatuen aldetik dagoen blokeoa austeko iparraldean ausartu ziren esatera ausartu ziren bide hori jorratzea, ez? Gizarte zibila izan behar zela protagonista ikusirik estatuen blokeoa nolakoa zen, ez? Orduan gizarte aktibazio bat baina martxan jarri zen nolabait seriotasunez eta pausoak emanez, ez? Hemen nik uste dut oraindik ez dela hori martxan jarri, ez? Egia da baita ere iparraldean igual ez dela gatazkak ez duela inbesterainoko ez dakit nola esan hondarrik edo utzi eta errazago egin duela interlokuzio sensibilitate ezberdinego jende hori elkartzea eta uste dut errazago egin dela iparralden errazago zela ez dut esaten erraza izan denik baina aukera gehiago zituela han ondo ateratzeko, ez? Nik uste dut iparraldek ipar Euskal Herriak bide bat markatzen duela, lan egiteko bide bat markatzen duela, eta hemen ere saiatu beharko ginateke zubi lan horiek eta jende ezberdinaren artean adostasun horiek lortzen ez. Pariseko elkarretaratzea oso importantea da, ez da bakarrik iparraldea, Euskal Herri osoa, eta oraindik ahalduen guztiak behar du erabaki hartu Parisen izaiteko abenduaren 9. Uste dut Euskal Herriko bake prozesuan historian geldituko diren datak izango dira Aiete, Luso, Baiona, Parise. Eta etapa bakoitza irabazi behar dugu, eta ondokoak etorriko dira gero. Hor, salbuespen neurriak dira, baina badira dosiera zabalago da. Baina urratxez urratx, behar dugu bide guzia egin. Eta nik uste dut, hori partikularki, erakusten Patxeko gobernuari Euskal Herrian dagoela presoen gaiaren inguruan borondate bat, ez? Hori pausoak emateko eskaera bat, eskaera haundi bat. Konponbiderako urratxen garaian gaudela, ez? Hemen elkarbizitzan, gizaskudien errespetuan eta etorkizun emankor eta baketsu baten bidean ez baldin badugu denok parte hartzen eta ez baldin baditugu izten gatazka honek zabaldutako zauri guzti horiek ez baldin baditugu izten hemen zaila izango da etorkizun oparoago bat, elkarbizitza bat eta nolabaiteko oparotasun bat, ongizate bat ekartzea gure herrira, ez? Gaur egun espetxe barruan baiturik eta bueno, ez, sakabanaturik, urrundurik daudenei babes politiko hori zera ez, azaltzeko, bai ieslariei zen errefuxatu ere bai. Eta bigarrenik edo apurtxoa zera ez, martxan jarri nahi den prozesuari bultzada potente bat emateko, esateko Euskal Herriak eskatzen duela, zera ez, bestelako aurrera pauso praktikoak aurrera matea, eta agian bai dugarrenik edo zera ez, agian ni espetxeetik atera berrien ezela, apurtxo bat ikusarazteko ez, Euskaldunok historikoki ezaugarritu gaituen borroka grina hori berpizteko ez, areta gehiago ez, herri honea indesteko sufrimendua ekarri dion, presoen aferari irtenbide politiko bat ateratzeko guztiak etxeatu arte.